Gure irekieratik ohitu ginen hormak mugimenduarekin ikustera. Nola etortzen zinen asteburuetan gure instalazioetara hasiarekin gozatzeko. Kontzertuekin, kirolekitalekin, gustatzen zitzaigun sentitzen ikustea eta horrekin pozik geunden. Baina martxotik aurrera gure hormen barruan isiltasuna egin zen. Etzen erraza izan. Hala ere, hasieratik lan egin genuen pabilloira bizitza itzultzeko. Pozik gaude berriz zuek gurekin egoteagatik eta gurekin berriz sentitu, amestu eta vibratzeko. Zuekin kontatu nahi dugu 2021 urtean eta Nafarroaren hautatzea espero dugu zuen emozioekin konektatzeko. Urte berri on!